aldatu diren gauzak ez dira behar bada aldatu direnak bezain garrantzitsuak, edo bezain beste, edo behar bada bai. Urte hauetan guztietan ikastolaren oinarri, bizkarrezur, abe eta zutabe izan diren irakasleek dakite hori ondo. Guretzako ikastola zen gure etxia. Eta etxian genitun aita eta ama, baina ikastolan genitun Emeterio eta Maria Dolores eta denak. Gogor fama izan dut, ustet intentzionakin, hasi que bat-emati tokatzen zitzaionen kaskarriko hemen banion, baparkatzeko, baina nik uste hain asko konprenditzeuela. Garai hartan, ikastolan bakarrik egiten zen euskeraz, bakarrik ikastolan ikasten zen euskeraz, eta gaur egun hori dena eta ikastolaren eraginez neurri handi eta handi batean, hori asko zabaldu dela esan dezakegu. Ez da helburu euskararen tripak, hau da, euskararen metalinguistika hori erakustea, baina bada disfrutatzea eta ikastea, eta ezagutzea, eta albaldin bada maitatzea eta erabiltzea. Ikastolatikan sentitu arazte ziguen gu ginala, ez? Gurutza da horretan oso garrantzitsua ginala. Hasi ginenen orduan askoz material urrigoa gendun. Ez geneukan hain halako aukera zabala. Baina ez dek esango, adibidez, frantsesetan gertatzen zitzaiguna, neska guzti gure mutilei begira nola dute zien patio orduan da. Bai, horako kontuk esan behar dituk? Eta beste aldetik ikastetxeei begira, bai guraso, bai ikastetxe, oso talde bezala lan egiten ikasi dugu. Gure neskak arrentu itetan, ez baina zergatik, ez, gure antzako oso normala hauan, mutilak naztuta egotea, ez? Eta han eukitzen zizke monjak beratzetik neskai, benga barra satzuk eta da. Gogoratzen dudan nola gauza extraordinaria bezala izan zen, matematikako azterketa bat jarri niela 4 ordutakoa, 2 ordu eta 2 ordu. Gaur egun horrelakoak egingo bagenitu, akabogu. Kartzela. Eta jo ikuste ditutenian ikasle txarrazianak, lan puestotan dola sekulako posa emateie. Eta ikastolatik atera eta kalean elkarrekin, asko ibiltzen. Izan du urteko politxamarrak materialki, bestela izateie, bestelakok bestelakok izateie. Jentea berriz barrungo amiente hona beti nola ondan, guztua, bain berriz guztua horriz. Goizen despertaria jarri horrik ez da, horrek ebe bentaja ditu. Irakaskuntzak alderdion asko ditu. Ikaslekin kontaktuan bizi izateak laguntzen du eguneratzen ezagutzak eta gaztek ematen duten energia ikaragarria da. Lan handia batez ere fisikoa, baino gero aldi beren oso zea da, ez? Umek asko emate izue jasotzen duzu pila bat umengandik. Baina baditu alderdi negatiboak ere, eta niretzat alderdi negatiboena da, tarteka bereiek baloratu egin behar ditugula, eta balorazio horretan alderdi ezkorrak agertzen dira, eta guretzat oso neketsua eta zaila eta gogorra gertatzen da batzutan. Baina gure lana ere itxea da, naiz guk ez ikusten. Nik gazte nintzela Ranroberra eta Tortokan taldeko mailekoa nintzen, eta oain berriz ikuste ditut nire ikasleak Tortoka mailean eta Ranroberra joaz. Ikastolak egia esan, betidanik eman dio garrantzia handia, ikastola orduetan ematen den heziketa lan horrekin batera, eskola orduz kanpo ere euskeraz aukerak eta eskaintzeari. Eta lehen oso gutxi ginen euskararen alde lan egiten genuenok. Gaur egun zuetako asko, 100 zeate euskararen alde zaudetenok, euskaraz bizi zeratenok eta Euskal Herria euskararen albora, euskararen magalera bultzatzen ari zeratenok.